Maiatzaren bataren bueltan, momentu egokia izan daiteke sozialismoaren gaurkotasunaz, beharraz eta aukerez hitz egiteko. Beraz, ari horretatik tiraka, bi gertakariren inguruan arituko gara gaurko saioan. Alde batetik, herrialde katalanetan ezker independentistaren baitan ematen ari diren eztabaida politiko eta erreakzioetaz, eta beste aldetik Frantziako hauteskundeetaz. Hau guztia gaurko saioan Burdinasian. Ongi etorri. Europa está en guerra. Europa está en guerra. Estamos en guerra. Quien quiera paz, se prepare para la guerra. We must act like any wartime. Nous sommes en guerre. Gabon eta ongi etorri gaurko saiora. Nire eskuinetara Garazi Navarro, ongi etorri. Nadia Pérez eta Garazi Larria. Tira, beti bezala, aktualitatearen atalakin hasiko gara eta ikus ditzagun aste honetako albisteak. Mugimendu sozialistak ezin izan du txosnarik jarri Lazkaoko festetan ezker abertzalearen beto politikoaren eta Lazkaoko udalaren mehatxuak tarteko. Hain zuzen ere, Goierriko Kontseilu Sozialistak ikasle abertzaleak eta itaiak salatu dute bere indar posizioa baliatuta eta txosna batzordea erabiliz, mugimendu sozialista ekonomikoki itotzen eta sozialki baztertzen saiatu direla. Mugimendu sozialistaren aurkako errepresio kasuekin jarraituz, pasaden apirilaren 17an, Iruñerriko Kontseilu Sozialistak Arrosadi auzoko zinema zaharra birjabetu bazuen, 2 egun beranduago haren desjabetzea eraman zuen aurrera poliziak. Poliziaren jardun mafiosoa salatu zuten Kontseilu Sozialistako kideek, lehen egunetik zelatan aritu eta gero jabeen salaketarik egonez eta agindu judizialik gabe gauzatu zutelako eraikinaren ustutze. Espainiar politikagintza parlamentarioan demokraziaren joko arauak albiste, izan ere hainbat politikari zelatatzeko Pegasus programak inteligentzia zerbitzuen jarduna jarri dautzitan. Espioitza politikoa salatu dute alderdi independentistek. Espioitza programaren luze zabala ordea ez da politika parlamentariora mugatzen, are mundu osoko 50.000 pertsona zelatatu dituzte Pegasus programaren bidez. Amaitzeko, maiatzaren lehena gaurkoa langileon nazioarteko eguna, Kontseilu Sozialistek deituta 19 herritan egin dituzten mobilizazioak egun osoan zehar. Kapitalismoaren krisi garaiotan sozialismoa eraikitzeko deia ari da kaleratzen mugimendu sozialista goizean egin dituzte manifestazioak Donostian, Gasteizen eta Baionan, arratsaldean berriz Bilbon. Bueno, nahi duzuen neurrian, komentatzen hasta daitezkete, zugandik hasita Garazi? Vale, pues nik zentro sozialistena aipatuko dut. Batetik, Busturialdeako apostekoa dela, izan ere, antolakuntza politikorako ezinbesteko azpiegitura lortu dute, baina, bestetik daukagu Iruñerriako kasua, zein eta desalejatu duten, eta hori, eta igual komentatzeko, hau kokatu behar dugula, okupazioaren aurkako ofentsiba bat ematen ari den momentu batean, honek suposatzen duen zailtasunarekin horrelako espazioak lortzeko, eta aldi berean, poliziak eduki duen legitimitatea nahi duen egiteko Iruñan. Besterik gabe. Bai, nik igual pixkat gai ez aldatzeagatik eta komentatuko nuke Pegasusen kasue edo zeneiko espioitza kasu hau, azken aldien asko entzuten nahi dana, ez? Batez ere komentatzeagatik asko entzundan gai bat dela, baina nik uste dela bintzat esan behar dela espioitza politikoa beti egon dela eta egongo dela, guztiz forma legaletan iten dela, baina iningo dela. Egia da, kasu honetan, bonbo asko eman dioten auzi bat izan da, eta otegita hauek nahiko berein interesetara erabili duten kasu bat izan da, ez? Eta gainea, bai markatzekoa, markatzekoa dela, otegi nola agertzen den esaten,
kasu hauen aurren jokon dauna badala demokrazia liberal bat edo erreakzio autoritario baten arteko gatazka bat, eta nola ezkerrak erreakzio horren aurren altxatu eta horren kontra burrukatu behar duen. Eta nik uste bai importantea dela seinalatzea behintzat, askotan olako ideia edo politika autoritarioen ideia gero ere uste programan zehar komentatuko degula, asko kokatzen dela gobernuk eduki dezaketen borondate hobe edo okerrago baten, eta nik uste argi eduki beharra gukeula politika totalitariok ez diela borondate kontu bat, baizik eta gizarten edo sistema kapitalistak bere modernizazioan eta bere interesen arabera martxan jartzen dituen politika batzuk edo ez ditunak jartzen, edo neurri handigokon edo gutxigokon jartzeitunak, ez? Eta adibidez, ikusten da kasu honetan, PSOEen gobernue izan da, Estatu Espainiarren gobernatzen nahi dana, nola agertu dan investigazio komisio baten aurka, PSOE eta horrek ere erakusten dola, autoritarismo ez dela bakarrik eskuin muturrek edo martxan jartzen dituen auzi bat. Bai, nik igual Lazkaoko txosnen kontuari tiraka edo, Lazkaokoa dago orain zentroa, baina Gasteizen ere antzekoa gertatu zen, eta egoten ari dira halako arazoak beste jai batzuen antolaketan ere. Hemen kontua da ukatzen ari direla parlamentuko alderdietatik kanpo era independentean jardun politikoa egiteko edo lan politikoa egiteko eskubidea, diru iturriak moztuta. Eta helburu horretarako, Lazkaoko kasuan adibidez argi ikusi da, nola Ezker Abertzalea eta EAJ itxuran elkarrekiko desados agertzen diren arren, ze elkarlan daramaten aurrera eta ze ondo uztartzen dituzten beren interesak, ez? Eta Ezker Abertzaleari dagokionez, bera badelako nolabait txosnagunen dinamizazioa bere buruari aitortu dion eragilea edo, evidentzian geratzen ari diren arren, ez dute aukera galtzen anistasunaz eta pluraltasunaz hitz egiteko, txosnak herriarenak direla, denontzako lekua dagoela eta bar, eta bitartean argi eta garbi arrazoi politikoengatik eragile batzuk kanporatzen ari direla. Ondo, besterik ez baduzu komentatzeko, zuzenean gai nagusira sartuko gara, lehenengo atalera. Azken asteetan adierazi duten moduan, eztabaida baten dago murgilduta herrialde katalanetako ezker independentista eta batez ere Arran Gazte antolakundea. Eztabaida horretan, orain arte antolakundeak jarraitu duen estrategia politikoaren inguruko zalantza batzuk eta muga batzuk mahai gaineratu dituzte bertako militante batzuk, eta horren aurrean programa komunistaren beharra eta langileriaren independentzia politikoaren garrantzia azpimarratu dituzte. Autu horren arrazoiketa politikoa azaltzeko, pasaden martxoaren 31an gutun bat publikatu zuten militante batzuk, eta gutun horrek ere jaso du bere erantzuna Arranen partetik. Tira, eztabaida honen harira, iritzi ezberdinak eta ikuspegi ezberdinak agertu dira mahai gainean, eta eztabaida mamitsua den arren gaurko saioan apur bat zentratu nahiko nuke beste elementu batzuetan horri lotuta, batez ere izan daitezkenak gazte belaunaldi berrietan ematen ari den deskontentu politikoa, eta bestetikan deskontentu horren aurrean egon daitezken erreakzio ezberdinetan. Beraz, hortik hasita nahi baduzue hasta daitezkete komentatzen ze irakurketa egiten duzu. Bai, nik igual deskontentu politiko horri eta horri lotuta borondate komunistaren zabalpen edo edapen honi lotuta uste dut hau bai kokatuko nuke proiektu sozialdemokrataren dekadentzia momentu baten, ez? Alde batetik, haustura ekonomiko generazional bat ematen ari da krisi kapitalistaren ondorioz eta sozialdemokraziak oligarkiaren maileguekin duen dependentzia dela eta lor daitezkeen neurri edo bekuntza horiek dagoen miseriarekin konparatuz gero uskeria bat direla, eta gure etorkizun guztia zalantzan ikusten dugun belaunaldi berriontzat proposamen sozialdemokrata
ez deusa dela edo. Eta testu inguru horretan, pixka bat, proiektu komunistak bai eskaintzen digula gertatzen ari den guztia ulertzeko, aztertzeko eta errealitate hori gainditzeko bide bakarra, ez? Hor kokatuko nuke, eta gero beste alde batetik, bai agertzen ari dela sozialdemokraziaren benetako izaera edo izaera erreala seinalatzen duen mugimendu komunista bat, hau da, sozialdemokraziak duen dependentzia kapitalaren dinamikarekiko eta estatu aparatuekiko hori seinalatzen duen mugimendu komunista bat, eta horren aurrean bere proiektua salbatzera begira edo ari direla nolabaiteko erreakzio batzuk egoten sozialdemokraziaren partetik. Bai, ni uste horrekin lotuta, aipagarria da Kataluniako ezker independentistak azken astetan gertatu den guzti honen aurren indon maniobra burokratiko guztiez, arranen barrun sektore komunista horiek edo baztertzeko, baina bada nik uste egoera bat edo gertakizun bat nahiko orokorra izan dena, olako kasuk edo aldarri sozialista zabaltzen ari den espazio ezberdinetan ematen dena, ez? Esango genuke, esaten da bezala nada nuevo bajo el sol, ez? Hartzen dien jarrera antikomunista guzti horiek olako egoeran aurren. Eta nik uste badala importantea seinalatzea hor behintzat bi puntu, ez? Nola sozialdemokraziak etengabe dauken joera erakusteko bere aurpegi demokratiko anitza, ez? Kasu askotan, beto politikoenakin ere txosnetan berdine eginen komentatzen, kasu honetan badagola eztabaidarako lekua, ez? Eztabaidak eman direla, emateko aukera dagola, baina nola beti beraiek markatutako mugen barruan ematen diren eztabaidak diren onartzen direnak, ez? Proiektuarekiko konbikzio bat baldin badago, horren barruan kokatzen diren kritikak onartzen dira, baina hortik kanpo ematen den guztia baztertzen da, ez? Hau da, estrategiarekiko edo orokorragoa den ideia batekiko sortzen diren eztabaidak edo kritikak horiek guztiak baztertzen eta kriminalizatzen dira modu sistematikoan. Esaten badirela proposamen derrotistak, pesimistak, ez dutenak inolako baliorik. Eta beste alde batetik ere, seinalatzea nola sozialdemokraziak etengabe saiatzen da terminologia iraultzaile, kasu askotan marxista bat ere erabiliz, bere aurpegi erradikal hori erakusten, oso argi da Euskal Herriko kasun ere ez, askotan komentatzen duguna ernaik ze posizio radikal hartzen ditun kalen, baina gero etengabe nola idien instituzioen baitako politika bat aurrea eramaten, oso ohikoa da naia Espainiar estatun behintzat, ez? Paulo Iglesiasek beti erabilidon lematako bat izan dalako la política de lo posible, eta nola ja guzti horrek bere mugak erakutsi dituen, badaukagu Espainian ezker gobernu bat politika sozialdemokrata horiek martxan jartzen dituena eta bere muga guzti horiek argi daudenak, ez? Eta nola dabien etengabe erakusten duen horren eta errealitatean denaren arteko joko horretan, eta nik uste behintzat badagokigula hori seinalatzea. Nik hor gaitu nahiko nuke, igual ez da hain modu ofizialean izan, baina hartu duten jarrera desitxuratzeko batetik programa politiko sozialista gaineratu dituztenak eta baita militante hauek ere ez. Ikusi dugu esan zaiela ekonomizistak direla, patriarkalak, kolonialak ere ditu izan zaie, hemen ere asko entzun dugu espainolistarena. Eta nola bait, militante sozialista edo programa sozialista horren desitxuraketa oso bat ematen den karikaturizatzen da eta kritika guztiak doaz karikatura horren aurka, ez? Eta honek oinarrian daukana dela estrategien arteko edo hildo politiko ezberdinen arteko eztabaida politiko zintzo eta razional bat eman beharrean argudiaketan oinarritutakoa azkenean desitxuraketa batetaz bakarrik hitz egiten da, ez? Honek adierazten duenean eztabaida politikorako borondate eza eta aldi berean kultura politiko dekadente baten adierazlea. Bai, eta erreakzio horiek edo aipatu dituzuen horiek bai Euskal Herrian gertatu izan direla, oraindik gertatzen ari dira, orain Kataluniako kontua dugu, baina orokorrean bai uste dut edatzen ari den borondate komunista honen aurrean
egongo diren erreakzioak direla, eta adibidez, bai beste territorio batzuetan ere orain sortzen ari direla, badagoela borondate komunista horren zabalpen bat, edo behintzat eztabaida batzuk ematen ari direla, naiz eta zerbait embrionarioa izan momentuz, Aragoiko edo Gaztelako kasuan esaterako, eta horrelako erreakzioak eta gatazkak oraindik ikusiko ditugula. Eta nik uste behintzat, esan dezunak inez, territoria ezberdin eta zabaltzen nahi dan gai bat izan da, komunistok behintzat pozik egon beharko ginela gertatzen nahi dan azkunde edo edapen horrengatik, nahiz eta oso embrionarioa hasierako dan zerbait izan, eta gure funtzioa izan beharko litzekela, espazio eta proiektu guzti horiekin aldan hausnarketak, eztabaidak ematea, konklusio politiko batzuk ateratzea, eta behintzat gure babesa adieraztea mugimendu guzti horiei. Eta reakzioak aipatu dituzuela, esan gura handia eman dute, azken egunetan Andoni Ortuzarrek esandakoak, ikus ditzagun bere adierazpenak. La organización juvenil disidente de la izquierda abertzale, esa que está tan activa ahora, Gazte Coordinadora Socialista, firmaba una pancarta con la leyenda Aberri Gorria. Para ellos el término libertad, la Euskadi libre ya no es el objetivo. Su objetivo es una Euskadi roja. En su proyecto mutilan el futuro de Euskadi, le quitan dos colores, le quitan el blanco, le quitan el verde. Proponen para Euskadi un futuro monocolor, por cierto, un futuro y un proyecto que ya fracasó en la antigua Unión Soviética, y de aquellos barros hoy tenemos en Rusia al tirano y al neoimperialista de Putin. Nos presentan un proyecto trasnochado, que está sumiendo en la miseria a todos los países que son referentes para la izquierda abertzale. Pensad si no en Venezuela. No podéis dejar el futuro de Euskadi en manos de quien quiere imponer su proyecto por encima de la libertad y de la pluralidad. La Euskadi que nosotros queremos debe ser para todos y para todas, y debe estar basada en la libertad. Libertad para ser, libertad para decidir, libertad para construir una nación sin cadenas ni interiores ni cadenas exteriores. Una Euskadi multicolor, no en ese rojo que tantas veces aquí en nuestro país, pero también fuera de él, se ha hecho a base de sangre de inocentes. Ni la Euskadi gorria de unos, ni la España low cost de esta otra. Egikideok, gu gure bidetik, gu herriarekin eta herriaren alde, gu askatasunarekin eta askatasunaren alde, gu Euskadirekin eta Euskadiren alde, Euskadi gorri berdea eta txuria, gora Euskadi askatuta! Akusazio handiak edo hitz handiak Andonik esandakoak, zertara datoz? Nire ustez kuriosoa da eta nahiko divertigarria da Ortuzar bezalako burokrata baten ahotik entzun behar izatea gu askatasunaren kontra ari garela, ez? Ulertzen badugu beraientzat askatasuna zer den, esango genuke baietz horren kontra ari garela. Beraientzako askatasuna gutxi batzuen privilegioak mantentzea da, eta beraientzako askatasuna da gizarte honen oinarrian dagoen gehiengoaren esplotazioa mantentzea, ez? Eta gehiengoaren askatasuna edo askatasun formal bat mugatzea zure lan indarran hori salduko diozun aukeratzera edo horrelako zerbait. Beraientzat askatasuna zer den ulertuta bai esango genuke horren kontra ari garela. Hombre, bai, nik uste dut gartazik esan duna, ez? Lotxagarri dela, Ortuzar guri totalitario edo bezala izendatzen, danen alderdi, burokraten alderdi bat, politika guztiz totalitarioak aurrera eramaten dituna, pandemiakin ere ikusi, etengabeko jazarpen poliziala, isunek, neurri zentzugabek gure askatasun guztik mugatzen, eta gero guri nahiko grazioso alde hortatik. Nik uste dut bai, komenta duna, ez? Etengabe espazio ezberdinetatik ari dela saiatzen komunismoan karikaturizazio bat iten, zeo ondo iten egongo gara edo, eta modun batea ikusten dute baindik ere proiektu komunista izan daitekeela beraien etxai bat, baina ulertu barrako una da komunismotaz ziten uren zertaz aigean, eta komunismoa ez da proiektu estanko bat, ez da berdin 20. menden planteatzen aigeana, edo proiektu komunista bat gaur egun planteatzea, ez? Komunismoa da historiak ezartzen izkigun baldintza horiek sortzen duten aukera bat, eta gaur egun komunismoen helburua da gizaki guztik onura eta bizi baldintza kalitatezko batzuk eukitzeko proiektue,
eta hoi askatasun hoi termino politiko eta ekonomikotan ejekutatu nahi duen proiektu bat, eta komunismoa modu hortan ulertu behar dugu, baina gaur egongo baldintzetatik. Orduan, Ortuzar bezalako pertsonaia bat, olako gauzatuk esaten dute, nahiko divertigarri. Bueno, zer gehiago gehitzekorik ez baduzue, zentraltasuna hartu duen beste gai batean sartuko gara orain. Jakina den moduan, Frantziako hauteskundeak izan dira, eta bertako ondorioen inguruan hitz egiteko elkarrizketa bat izango dugu, beraz horretan sartu aurretik ikus dezagun elkarrizketa utzi diguna. Gaurkoan gurekin Xermin Etxeberri, ongi etorri, Xermin? Esker. Bueno, Xermin Altxuarra, zuzenbidean lizentziatua eta abokatua, gaur egun. Gaurko saioan besteak beste Frantziako hauteskundeen inguruan hitz egingo dugu eta horretan sakontzeko gonbidatu zaitugu. Eta tira, besterik gabe lehenengo galderarekin hasiko gara. Bueno, lehenik eta behin Frantziako hauteskunde kanpaina nola geratu den azaltzea nahiko nuke. Apur bat kokapen orokor bat egitea, zein diren bertan parte hartu duten alderdiak eta zer errepresentatzen duten edo. Bai. Beraz horren egiteko lehen batean edo testu inguru bezalako batean kokatuko dut kanpaina hori eta ondotik sartuko naiz paisai politiko egiten labur-laburrean edo. Lehenik testu inguruari dagokionean ejan behar da kanpaina horrek emeki edo abiatu dela, protagonismo nagusia izan zuenez Ukrainar gerrak, eta Ukrainar gerra honek izan ditu eragin asko hauteskunde horietan. Mesede handia egin dio adibidez Macron bati, ze komunikabideetatik eta saltzen zen pixka bat Macron kudeatzaile on gisa edo bakearen behme bezalako bat. Errealitatean deus ez zuenean egiten, baina hala ere mesede hori egin dio eta beste alde batean ere albidetu dio nunbait kanpainarik ez egitea. Oroa azpimarragarria da nola erabili dituzten krisi ezberdinak bere agintaldiaren hutsune batzuen edo zuritzeko, adibidez zentzu komunean edo zabaldua zen erraitea Macronek ez du agintaldi perfektu batekin, baina hainbat krisi izan ditu, adibidez txaleko horiak, COVID-a eta azkenean Ukrainar gerra hori. Nunbait sistemak ez balitu bezala krisi horiek sortzen, zuzenean ala zeharka, eta beraz heldu ziren argumentu horiek zuritzera Macronen politika. Bestetik, aipatu beharko zen bizitzaren garestitzea, auzi sozioekonomiko guzi hori eta krisi ekologikoaren erdian kokatzen zela hauteskunde hori barkatu, baina aldi berean eskuin mutur hain indartsu bat izatea Frantzian, nunbait galarazten du eztabaida horiek errealki eman alizatea, ze horien agenda edo horien gaiak erdigunera ekartzen dituzte, adibidez, ordezkapen handia edo bolako migrazioa segurtasunari loturiko gaiak, eta nunbait hor indar progresistek edo zailtasunak dituzte gai horiei heltzeko eta azkenan inposatzeko koiunturan garrantzitsua diren gaiak, adibidez, auzi sozialaren. Paisai politiko baten marrazteko labur-laburrean, aizkorarekin pixka bat, izango zen, hauteskunde horiek izango ziren gakoak ikusteko ean 2017ko joera baieztatzen zen edo ez. 2017an bipartidismo frantses zaharra zapartatu zen, hor arte bat ziren bi alderdi nagusitzen zirenak, izango zirenak alderdi sozialista eta alderdi errepublikarra, eta hortik aitzina biak likidatu dituela ejan dezakegu Macronek, eta bien sintesia bat edo operatu duela. Macron aurkezten da, eta aurkeztu zen jadanik, pixka bat oligarkia finantzieroaren hautagai gisa, ikusten alda 17tik aintzina jadanik izan zituela sustengu handiak Frantzian, Bernard Arnault, Xavier Niel, eta holako aberats batzuk, komunikabideak horien menpe dituztenak, eta nola ex nihilo sortu zuten pertsona hori, ez? Trukean Macronek eman dizkie berme batzuk, gauzatu beharreko erreformak gauzatu ditu, beste alde batetik ere oposizioaren anulatzeko edo duen gaitasuna erakutsi du, violentziaren bitartez batez ere. Txaleko horien krisian unbait izan da klabea edo Macronen agintaldian,
ze erakutsi du gai zela errepresio maila altu batean erantzuteko olako arazo batzuei, eta beraz berme batzuk eman dizi ez, oligarkia finantziero horiei. Beste alde batetik hori kokatzen baldin badugu Macron oligarkia finantzieroaren hautagai gisa edo politologo profesionalek kokatzen dute zentroa bezala. Eskuin muturra izango genuen bere eskuinean, eta aldi honetan bazen ere beste hautagai bat, Eric Zemmour, Marine Le Penen ondoan, beraz Marine Le Pen historikoki izan da Batasun Nazionalaren kandidatua, bera aita zen lehen eta orain bera, eta aldi honetan gehitu zaio Eric Zemmour bat. Nunbait, baita ere komunikabidek sortu duten pertsonai erridikulu bat edo, bologe aberatz batek sustengatua. Alain Badiuk, frantses filosofu batek, badu olako kategoria bat, uste dut ongi laguntzen algaituena ulertzen eskuin muturra den kandidatuak edo nola aurkezten diren, berak hitz egiten du petenismo transcendental batetaz, eta horren gibelean ejan nahi du bat dela nola baiteko kontzientzia forma historiko bat, krisi garaietan edo, konfientza emaiten duena nola baiteko lako pertsona horiei agertzen direnak gai krisiei erantzuteko, pixkat fakzio guzien gainetik pasatzeko eta amestutako ordena zahar harmoniko baten berrezartzeko gai. Kasu horretan dira, beraz Eric Zemmour eta Marine Le Pen, Macron ere genezake horretan, eta iztegi marxistago batean izan entzen hori bonapartismo bezalako bat. Beraz, eskuin muturra indartsua da, proletarizatzen duan klase ertainak sustengatzen du eta burgesiaren parte batek ere. Egan dezakegu aurkezten direla antisistema gisa, baina egia erran sisteman errotua dira eta sistemaren produktu batzuk dira, eta ezin direla kontsideratu noski antikapitalista gisa, nahiz eta ukitu sozial batzuk baituzten horien programetan demagogia gisa edo. Kapitalaren ezkerraren egalean, aski fragmentatua zen, eta Mélenchon saiatu da pixka bat irakaspen populistei tiraka edo, Laclau eta Mouffe eta olakoen tesiei tiraka, nola baiteko bloke bat sortzen, klase ertaina, langile aristokrazi burgesia txiki eta langile klase proletalgoaren artean, baina ez zaio hain ongi atera, behin ere galdu duelako. Nahi duitzen zaut, berak erabilitako irudi batek ongi laburbiltzen duela bere ibilbide politiko guzia, ze lehen itzuliaren biharamunean berak aipatzen zuelako bere egindakoa, pixka bat Sisiforen mitoa erabiliz, hau da pertsona horrek zeinak behar beti ahi hori igo mendi gainera, eta behin igota jausten zaionez. Eta hori da, Mélenchonen bizi sozialdemokrata hori da, oposiziozko jol historiko bat baduela, eta gainera orain behitz ere badoala legebiltzajetara, itzemanez lehen ministro izanen dela, baina badirudike behitz ere galduko duela, eta beraz, bere profezia propio hori gauzatuko duela. Hori, marrazki orokor baten egiteko, berko ziren nabardura gehiago eman, bistan dena, baina ulertu dadin. Ondo, bueno, egin kokapen bat eginda edo, pixkat aurrera begira jarrita, zein izango liratezke edo, nola ikusten dituzuzuk, kontsekuentzia politiko eta sozialak Macronen garaipenarenak alde batetik, eta Le Penen indartzearenak bestetik, epe motzean edo epe ertain batean. Bai, beraz, ondorioak ezagunak zaizkiguz, azkenean Macronek ez dut ez duela bihurgune handirik hartuko bigarren agintaldi horretan, segituko du gauzatzen, beraz gauzatu beharreko erreforma guzi horiek ez, alde batetik beraz miseria sozial horretan sakontzen, ziklo behirako baldintzak edo jarriz, eta beste aldi batean ere fasistizazioan edo sakontzen, boteraren konzentrazio gero eta handiagoarekin, salbuespenengoarekin, ezinegon soziala erreprimituz aparatu juridiko eta
eta polizial indartu batekin edo askatasun politikoen ezagapena, pixkat ezagutu dugun hori ez, 5 urte horietan, manifestatzeko eskubidearen kontrako erasoak, elkartzearen kontrako erasoak eta horiek. Baina iduritzen zait, badela formula bat, ongi behar bada iragartzen dituenak maleruski heldu diren 5 urte horiek, eta gobernuko bozeramaileak du hori aipatu, kontratu sozial berri batetaz mintzatzerakoan egandu, espero zutela kontratu sozial berri bat planteatzea zeinetan egin beharrak bete barren eskubideen gainetik diren markatu. Beraz, ikusi da edo ikusiko da pixka bat nola produktibotasunari edo lotuko dituzten eskubideak eta hori ikus daiteke jadanik eman dituzten azken erreforma batzuekin, adibidez, errenta minimoaren kasuan orain behar da lan kuota bat bete langabeziarekin berdin eta nola erreforma guzi horiek heldu diren momentu preciso batean. Marine Le Pen ingora izateak ere baditu bere ondorioak, lehenik eta behin baditu ondorio elektoralak direnak helburua dela beti bere kontra izaitea bigarren itzulian eta gero deitzea batasun errepublikano bat eta ondotik irabaztea hauteskundeak, baina bada ere posibilitatea adibidez pasaraztea lege batzuk direnak printzipioz islamismo erradikal baten kontra bojokatzeko edo separatismoa bezalako lege bat, duela gutxi pasarazi dutena, zeinak albidetzen duen disolbitzea printzipio errepublikanoak edo errespetatzen ez dituzten elkarteak, baina praktikak erakutsi duen bezala azkenean, bukatzen dute lege hori erabiliz, elkarte antifasistak adibidez disolbitzen, Lyonen kasu hori ikusi dugun bezala. Marine Le Pen ingora izateak baditu kontsekuentzia horiek, baina ejan behar da bere alderdia aski ahulduta etorri dela hauteskundeetara eta koadro eta militanteak galdu dituela. Baina Zemmour, hauteskundeetan emaitza txikiagoak ateragatik ere, arrisku handi bat ordezkatzen duela, zeren baditu militante asko, nahiz eta 7%aren babesa bakrik lortu duen, jamezela baina. Baditu militante asko eta beraz zuzenean ere kalearen gaineko kontrola hori aldarrikatzen dutena eta ezkertiarrak edo bojokatzera deitzen duten horiek. Hola, aipatzen aldela ere Ukrainak gerraren fase behi baten atarian girela ere, Frantziak joan den astean uste dut armamentua zuzenean egorri dietelako Ukrainak. Eta hori etzen gertatu hain ofizialki, joan den astea baino lehenago. Beraz, pentsa daiteke, behar ba Ukrainak gerran ere aldaketa bat izan daitekela. Bueno, eta ikusi dugu azken hauteskundeetan abstentzioaren tasa ere gorakorra izan dela, eta elkarrizketarekin amaitzeko edo nahiko nuke sakontzea zein diren sektore politiko eta sozial horiek politika instituzionalaren sinesgarritasunea galdu dutenak edo. Bai, abstentzioa historikoa izan da presidenzial horretan, ala ere aipatu behar da presidenzialak frantses 5. errepublikan direla hauteskunde nagusienak eta ala ere lautik batek ez duela bozkatu. Kongresio maila altuago batean gainera sartzen baldin bagina ikusiko genuke zifre hori handitzen dela 18 eta 24 urtekoen artean eta kasik dela batek biren gain ez duela bozkatu. Beraz, horrek alde batetik erakusten du kontratu sozial kapitalistaren ganako adesio desatxikimendu bat, eta erakusten du hala ere nola ordezkapen krisia bat edo eta nola hartzen ari den jende batek ez duela bide horretatik bere emantzipazioa atxemanen. Gero ez du erraten de facto lehatzen dela alderdi edo multzo guzi hori politika irautzaile batera, baizik eta gehiago nihilismo batean zeinetan ez duten soberatxe baiten alternatibari, baina badala ere parametro hori kondutan hartu beharrekoa. Beraz, gazteriak ez duela bozkatzen edo ez duela gehiago sinesten eta langile klaseak ere ez duela baitez bada bozkatzen. Naiz eta bai langile klasearen parte batek bozkatu ahal izan duen eskuin mutugarentzat, baina uste dut hori ejan dezakegula.
baita ere, berbaina bazura baten ekartzeko, Macronen leadershipari edo, lehen itzulean 10 milioi bozka atera zituen bere alde, eta gehien bat ziren 75 urte baino goragokoek emandakoak, baita langile aristokrazia despolitizatuak. Beraz, gobernatzeko ere zailtasunak izan ditzakela pentsatezakegu. Ondo, onarte gaurko elkarrizketa, denboraz justu gabiltza, beraz hemen utziko dugu. Eskerrik asko parte hartzeagatik eta etortzeagatik gurera, Xermin, eta beste bat arte. Esker gonbidapenagatik. Hau izan da elkarrizketak utzi diguna, elementu asko daude hitz egiteko, baina agian hasteko has gaitezke faxismoaren trataeraren inguruan hitz egiten. Beldurra handia edo kezka handia sortzen du azken aldian hauteskundeetan ultraeskuinaren igoerak, eta ikusi dugu hauteskunde hauetan nahiko emaitza parekatuekin amaitu dugula, beraz agian has gaitezke gai horri helduz. Bai, nik uste faxismon tema badala idea zentraletako bat Frantziko hauteskundetan ere, alde batetik bai kokauko nuke Le Penen alderdie, ez dakit faxistatzat edo izendatu, baina behintzat eskuineko alderdi bezala. Halare usteet, eskuin eta Macronen arteko edo alderdi ezberdinen arteko kontraesana ere nahiko termino erlatibotan ulertu beharko genukela, gero aipatuko duten bezala politika nahiko antzeko kalduztelakoin, así que horren, ez dakit, horren beste bonbo eman zaion faxismon goraka dagoi, bai, hitzaitekoa da, bestoki batzuan ere ematen da, baina nahiko relativizatu behar den asunto bat bada. Bai, kokatuko nukena da bintzat, ulertu barreukeula krisi kapitalistan testu inguru baten, nun jenden bizi baldintzak gero eta okerragok digozten, pandemia bat dago hortarten, hoi alde batetik eta beste alde batetik ere, ordena neoliberalak edo eskaintzen duen ezerez hortan, ez daude soluzio, jendek erabakie hartu dezakeela, orain Le Penen alderdiari bozkatzeko Macronena bozkatu beharrean. Eta zentzu hortan ulertu behar degula pixkat testu inguru hoi gorakada hoi ulertzeko, ez? Egia dalako, 10 urtetan, uste eguneko 18tik, eguneko 42 edo igo dala zea. Hor bai, kontutan euki barraukuna da, Le Penek azkenen indona dela bere diskursoa oso ondo zentratu alde batetik baldintza edo baliabide ekonomiko gutxien dituen sektore hortan ez, langile klase hori interbenitzen, eta eraberen Frantziaren batasun eta frantsesen defentsa horri apelatuz, ez? Eta zentzu hortan, Macronen alderdi horrek edo kanpo utzi ahal izan ditun sektore horiek edo haserretu ditun sektore horiek bere ganatu ditula zentzu hortan, ze Le Penek ere zentzu hortan diskursoa rebajatu do klase diskurso horretara. Oso antzeko gertatzen da hemen Voxekin eta bere solidaridad sindikatuarekin, eta maiatzak baten testu ingurunera adibidez berdine iten doez, klase auzirri interpelatu eta Espainiar langileria interpelatu, ertain klase hortan ere errotzea lortzen dola modu hortan, ez? Eta horrek eraberen sortzen dola reakzio bat, beste alderdi guztik, esaten den mal menor horri apelatuz edo, ez? Bloke antifasista bat sortzeko, fasismoaren kontra, eta etorriko den erregimen autoritarioago horren kontra. Ni uste kontutan euki behar dela, Macronek ere, 2017tik bere legislaturan, martxan jarri ditune reformak eta politika kontutan hartzen baditugu, nahiko politika autoritario bezala izendatu ditzakegula, adibidez poliziaren jazarpen dakosoa, mobilizazio ezberdinetan dauden hildakok Frantzin, guzti horrek ere nahiko hasieran esatena, ez? Nahiko agerin uzten dola kontra esan hori nahiko erlatiboa dela bi alderdi horien artean. Bai, eta nik esango nuke gainera, ezkerreko alderdi bat gobernuan egonda ere ez duela, ez litzatekela egoera konponduko, eta hori Espainiako kasuan ikusi da, ez? PSOE heldu zenean gobernura nola fasismoaren kontrako garaipen gisa hartu zen, kasi-kasi, eta horrek bide ematen du estatuen joera autoritarioak arazori gabe onartzeko. Behintzat ez dira fasistak pentsatzen dugun bitartean, eta PSOEren gobernuan ere argi eta garbi ikusi dugu inoizko edo azken urteetako joera autoritarioenak, jazarpen poliziala eta bar, eta hori. Eta hauteskundeetan ere aipagarria izaten den beste elementu bat abstentzioaren kontua izaten da. Datuek diotenez, 28% abstentzioa egon da hauteskunde hauetan,
1969tik egon den parte hartzerik baxuena, hain zuzen ere, eta diotenez azken bi hauteskundeetan tendentzia mantentzen da abstentzioaren igoeraren inguruan. Nola irakurtzen duzu zuek egoera? Nik uste dut hor, elementu ezberdinak daudela komentatzeko, batetik datuetan are gehiago sakontzen badugu, ikusiko dugu, lehen garazik aipatzen zuen belaunaldi haustura ekonomiko horri jarraiki ere, nola, esaterako 18 eta 24 urte artean abstentzioare altuagoa da, 1,42koa, 25 eta 34 urte artean are handiagoa, gero klasearen hauseri gehiago begiratuta, klaro datu hauek ere zaiak dira hartzeko, baina abstentzioa ere 1,33koa da, media baino altuagoa. Orduan nola baita ere, datu guzti hauek horren adierazle direla, ez? Eta abstentzioa ere hartu behar dugula nola baita demokrazia burgesaren legitimitate galera bat bezala, ez? Azken urteetan hartu behar izan diren erabaki politikoak, bai krisi testu inguru honetan, pandemia garaia, azkeneko hamarkadetan ere eman diren erabaki politikoek argi utzi dute noren interesak defendatzen diren postparlamentuan, ez? Eta horrek usten du langile klasea nola baita ordezkaritza gabe, edo sentitzen dela ordezkaritza gabe, ez? Bai langile klasea, baina baita ere gazte belaunaldi berriek ez dutela ikusten etorkizunik edo esperantzarik parlamentuan hartzen diren erabakietan edo parlamentuan ordezkatuta. Orduan, datuek ere adierazten dute, benetan biztanleriaren zati txikia, eta kontutan hartuta ere, zati batek ez duela bozkatzen. Zati txikiak ikusten duen bere burua ordezkatuta bertan, hala ere, hor kontutan hartu behar da, ordezkatuta edo ez, benetan, aipatu den ideia errepikatzea, baina langile klasearen interesak ere, hala ere, ez direla defendatzen inondik inora, ez batek irabazita, ez besteak. Hor, puntu txiki bat gehitzeko gainera Macronek esan du abstentzioak adierazten duen edo abstentzioaren isiltasun horri erantzuna ematen saiatuko dela bere legealdian zehar. Halako adierazpenak askotan entzuten dira eta esan nahiko nuke hor ez dela borondate kontua, baizik eta ezinezkoa dela edo ezin dutela benetan dagoen miseria hau errotik aldatu, naiz eta gestio txiki batzuk egin halko diren. Eta bitartean, esan ditugun joera autoritario eta joera inkluso fasistak, estatuen joera fasistak ari direla areagotzen. Nik uste, argi gelditzen dena bintzat badala alternatiba politikon falta nabarmena dela, ez? Eta adibidez, abstentzion ideakin ere nahiko lotuta, Frantzin oso argi gelditu dela, esan entena, ez? Bazion, biztanleen sektore bat aserre egon daitekena, ez ditulako soluzio bilatzen, batzuk eskuine edo Lepenen alderdie bozkatzeko autu hartu duten bezala, beste batzuk abstenitzeko joera horri edo utzi diote, eta hori ere nahiko argi gelditu da adibidez, Frantzin azken egunetan eman dien mugimendu sozialetan, salaketa ezberdinetan, adibidez nahiko aipagarri izan zen Sorbonako okupazioa, ikasle mugimendun partetik batez ere, eta ikusten genduen mugimendu horiek nahiko aldarri interesgarri batzukin aiziela lanen edo, bai Lepen eta Macronen aurka, eta bestelako idea batzukin. Baina, egidana da, Frantzin askotan gertatzen da, eta beste toki askotan ere badala espontaneitate hortatik sortzen dien mugimendu asko egoten diela, matxina da txiki asko egoten diela, oso entzunek dienak, eta zarata sortze dutenak, baina egun gutxitan, jain horrek ez dortazteiten, galtzen die, eta kalek ere usten juten diela, eta hori azkenen badala erakusgarrie, hor da hone erronka, badala mugimendu guzti horiek dituzten aldarri horiek lortzea programa politiko bateratu baten baitan txertatzen eta hoi garatuko antolakuntza politiko horren falta dela, hori dela falta dana, eta hori dela erronka gaur egun, eta zentzu hortan adibidez, gaur bezalako egun baten, maiatzak bat baten ere, importante dela analizin gauza horiek txertatzea, kokatzea ondo, jenden bizi baldintzak nola idien kaiskartzen, askatasun politikok nola idien mugatzen, egoera nola dijoneten gabe okerrea, eta horren aurren beharrezkotasun bat, simbologia folklorikotatik aratago ere, burruka maiatzak bat bezalako egun bat, burruka egun bat bezala hartzeko, eta realki antolakuntza politiko bat garatzen hasteko, ez bakarrik egun baten, baizik eta egunerokotasunen lana ingo dona aldarri guzti horiek aurrea eraman alizateko eta langile klasen interesak bermatuko dituen politika batzuk martxan jarri alizateko.
Bueno, inork ez badu ezer gehiago gehitzeko, honekin bukatuko dugu gaurko saioa, eskerrik asko parte hartzeagatik eta hurrengo saiora arte.